Udaletxeko balkoiera asomatu zan tipuari. Ameriketara joan izan sentimori gabe, handik etorri nintzen maitia bos milioen jabe. Txin, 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 diruaren notxa, aretxeke maten dit maitia bilotian poza. Chin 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 chin.
bueno, guai, dutekoek markatu berri gabe. Euskal Herria, horretaz apart, ba, jarretxeko, eta hor dago ja montatzen ikarpa, hor dago zuzendaria eta torturaren hartapo taldeko bide bat. Aparte, kabi dizkigute pila bokata, jendea igual ez badago jan, eta hor goia karparen atzean daude bokata pila, ba, ez baina ez duena. Ba, ara, txeko, eta hori, karpa, ba, hori, eta hasiko da bost minutu barru dokumentala, vale? Nadie más de ti tal. Baina ondo sentitzen nahi. Dari
alperrik negarregin ena izitzuliko pa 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 Kolombiarekin kontrabando atentxatu anago Biar oso zorte txarra ez badago Iru hartuta kago Txango horretik biar Ni baino zorion txuago Ez da inori zako Pa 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 para para pa eta gero aparte esatuten betetzen labokatak daude karpa hundia uste dut horratzean, baina hori, ondo basa batean, lortuko deguna Kondenatu erintzenean, zigortu erintzenean,
eta pizkate bihotetzen da, egia da, nekatua daude, eta, bueno, azkeneko gaua pizkatzen zua izan da. Baina ondo gaude, gogor mantentzen gara, gaur ere, gutxi ere, eramaten eta gaituzte, bertan lotan geratzeko apostu egiten dugu, eta eskatzen dizugu favorez, badakigu, ez dakarri Donostiatik, inguruko herrietatik, gainontzeko herrialdetatik ere bertaratu zaratela, eta guretzako hori da hostia da. Eskatzen dizugu favorez, gurekin batera mantentzea, alduenak gurekin batera lo egitea, uste dugu, ez gaude ziur, baina uste dugu aukera dagoela gaur gure bila etortzea, baina jakin dezatela gaurkoan ere, aurreko gunetan bezain marrazki polita erakutsiko diegula, hau da arresia, hitz egiten ari genen herri arresia hemen dago, lortuko dugu, irabaziko dugu, eramango gaituzte, baina jakin dezatela gaurko iluziarekin, kostatuko zaila guera baten, ziur gaudelako, hemen bildu garenak, gogor mantentzen gerala, lortuko dugula, eta biharko gunean, sententzia politiko hau guztiak, epaiketa politiko eta jazarpen hau guztiak, geldituko ditugula. Guazen aurrera, guazen barra, guazen aurrera, hau partu dut, eskarkasko, mantentzen ditugu, ez diagurtiko gazteak eramaten. Horrelako hori batik inpozible da.
egin nahi duten irudia. Ez ezatela biarrezan, ez betikoa ziren betikoa egiten. Nortzen, gabatika dauk agur dut hori. Gatozen eta hori, gortzen ari bai. Gure ikutua, jendu hau zorratzen ari dela, zerbait jaurbitzen edo, nolabeteko biolentzia praktikazen, gelditu behar dugu ze pertsona hori ez da gurea. Ez oso argi gelditu behar da, bezala izorratu ezakegu gaur egin dagoena. Gaur egin dut pila bat, eta handego eman, lauzki, egin dugu historia honekin. Baina, mantendu behar dugu lasaitasuna, eta oso garrantzitsua iruditzen zaigu, hau helaraztea eta denok argi egitea. Thank you.